Bulebarreko askeguneak, bueno, ba markatu zuela, ez? Nolabait mugarri bat. Eta guztiak Donostiko libre eleak mugimenduak libre topaketak antolatzen ditu, horren arira, desobedientzia, bueno, ba, sozializatu eta bultzatzeko asmoz, eta aurten, bueno, mozalegiari eman diote zentralitatea, edo eman zaio, zentralitatea, mozalegiaren kontrako astea gustatzen ari da egun hauetan Donostian, gaur, maien gura daukagu, baina astea boro biltzeko, aipatu, larun batean gero zaztuko dugu, baina larun batean badagoela, bueno, ba, gizakate bat, mozalegiaren kontrako astonia amaiera emateko. Gaurko maien gura, mozalegea, informazio askatasuna eta herri edabideak, bi dira, bueno, ba, hiru ardatzak. Orduan, han, puntatik hasita, Sergio Labañen Iruñatik etorri da, bera ahotsa.infoko kazetaria da, eta labur esan da, dagoeneko, esan dezakegu, hasiak direla, bueno, ba, ahotsan ere, bueno, ba, represioa pairatzen, mozalegiarekin mehatxatu dituztelako, Carmen Albak, Nafarroko ordezkariak, eta nolabait, bueno, ba, ikaratu beharan ofentsibara pasa dira, eta mozalegia salatu dute, Estatu Espainiarra salatu dute Europako auzitegian. Paradoxikoa da, baina azkenean herri komunikabide bat izan da, mozalegia salatu duen lehendabizikoa. Ordan, bueno, gero berak ere esperientzia hori kontatuko digu. Bere alboan, Boro dago, Boro berez madrildarra da, baina berak alarabakita nafartarra, duela 6 urtetik ona, Laheneko aktivista, kazetaria, Lahen Euskal Herrian egiten du berak lan. Behin baino gehiagotan izan da atxilotua, Lahenean informatzeagatikan, kazetari izateagatikan, herri mugimenduen alboan eta herri mugimenduen berri emateagatikan errepresioa pairatu du eta esango nukenik kolpe gogorrena duela bi urte. Jasan zuela, Jake al Rei, bazegoen hor Madrilen bueno, ba, alako mobilizazio bat, hori kubritzen ari zen, istilak egon ziren, eta istilo horiek urritzen ari zara, atxilotu, eta gaur egun horren ondorioz, mobilizazio horren berri emateagatik, fiskaltzak 6 urteko espetxe zigorra eskatzen du berarentzat, eta ondorioz, une hauetan, bueno, ba, informazioatikan, espetxeratzen guteko arriskoan dago Boro. Eta era berean, lotzen da Bororen kasua, gero aipatuko dugun Erre Harria eta Jon Bidean kasuarekin, bera ere, operazioan araña batean, gaurko da, laugarren edizioa, baina ez dakit, irugarren o bigarren edizioan, Boro, bigarren edizioan, atxilotu ere izan zen, xa eso ziretan idazagatik. Lander Arbelaitz, Argiako kazetaria, berak ere lehen pertsonan kontatu ere izango dugu, zer gertatu den, bueno, ba, mozalearekin, Asierrekin eta abar, Lander ere, bueno, ba, esperientzia duna, ekimen desobedientak gertutik jarraitzen, nik behintzat gogoan dut, eta zutako askok seguru ere nola epikoa izan zen. Ertzain arresi bat zeharkatu zuen herri arresiaren barruan sartzeko, herri arresitik hori guztia kontatzeko, eta Donostian askegunan gertatu zuen kontatzeko. Bueno, ba, esperientzia hori guztia bera gotik entzuko dugu, eta gero azkagu bitxi horari. Alfredo, Erre Harria, Twitterren, eta Jon Bi, bueno, Alfredo Laudiokoa, za? Amurriokoa, markatu, Amurriokoa, eta Jon Bi Gasteizekoa, Jota Egurtziga, Egurtzei, bale. Bueno, gero behaiek egin gutena da, behaiek ere Operazioan Araña aurreko edizioan, hirugarren edizioan atxilotuak izan ziren, hain zuzen gaur laugarren Operazioan Araña delakoa egon da, eta gero beraiek egin gutena da, bueno, ba, zer suposatu zuen sareka da horrek, eta horren aurrean zein den beraien osorketa. Eusen kasutan, hasteko hiru edabidei eta hiru kazetari emango digu hitza, eta, bueno, galdera orokor bat botako dizuet hasteko, hiruek erantzun dezazuen bata bestearen atzetik, eta, bueno, galdera nahiko sinplea da. Mozalegeak gaur egun zertan eragiten dio zeuen lanari. Zertan eragiten dio informazioa askatasunari. Bueno, arratsalde hon guztioi. Ba, erantzuna nik uste dela, pues depende. Osa, depende nola egiten diogun aurre, ba, mozalde gari, ez. Igual, kontatuko izuet, anekdota bat, duela bilabete edo gertu,
hitz egiten Nafarroko argazkilari batekin. Eta bera, oso kezkatuta zegoen, pues, hain argazkilariak eta kamerak orokorrean, pues, bueno, egunerokotasunean hori bizitzen duten egoera bat. Hau da, hartzen dituzte irudi batzuk kalean, eta redakzioetan, pues, bueno, elkar egiten, oza, galdera bat egiten dute elkar, eta da, hau publikatu egiteke. Orduan, hori bakarrik ez da hitz egiten ari gara, ETB-ko kamarak, garako kasetariak, ez da gizera, orduan nahi ez, hau argazkilari honek esaten zuen, pues, batzuen artean pesatzen ari ziren, inkluso Nafarroan. Ba, ez dakit, ba, kamaralari, argazkilarien sindikatu bat bezala montatzea, nolabait, haien eskuideak defendatzeko, ez? Mozalege ez da nolabait eraso bakarra edo beldur bakarra, ze normalean, ez dakit, oso egoera gogorrak bizitzen gara, pues desde mehatxuak kalean ez dakit grabatzeagatik, oso gu hau txan ere, oza, jipoi zuzenak jaso dugu poliziaren partetik, zaude ez dakize kubritzen eta polizi batek esaten dizu, pues, hemendik ezin dela gurutzatu, eta orduan, poliki-poliki, onartzen ari gara nolabait, pues, eskubide murrizketak gure lana egiteko orduan, pues, ja, egoera ja, benetan kezkagarria, ez bakarrik igual edabide alternatibo bezala ulertu dugun edabideen artean, bezik, eta orokorrean, gaur, Euskal Herriko kazetariok dugun arazoa da, ba hori da, hau publikatu daiteke. Eta orduan, herri bateko kazetariak galdera hau egiten dutenean, ba orduan, evidentemente, pues, adierazpen askatasunaren pues, arazo larri bat daukagu ez. Mozal lege hau uztailaren batean ezarri zen, uztailaren batetik, pues, izango nuke, pasaren aster arte, nabai, bueno, inkognita bat zen, mozal legea, ze igual egon dira pues, izun batzuk, pues, argazkilariei, ez dakiz zer, ahotsan jaso genuen mehatxu bat, jaso genuen poliziaren salaketa firmea, baina nolait administrazioetik jaso genuena izan zen pues, bakarrik mehatxu bat, duze, bueno, nolait, no, precedente bat sortu zen, baina benetan Mozal legea ja, Euskal Herrian nolait, aro berri bat pasatu zuen, pues, aztenetan, edo pues, jarria izuna jaso denean. Ez? Orduan esaten duzera gina izango duen Mozal legea, ba, depende ze jarrera posartzen dugun kasetariok eta orokorrean pues, besarteak. Harri eta garbi dago, pues, lekonzentrazioen esan bezala, Mozal legea biatzen duena ez da jartzea izun bat, hasi herri ez dakit nori, baizik eta Twitter guztiak, kasetari guztiak, pues, orain presente edukitzea, pues, hori gertatu egitekela, eta nahi, gure burua autofensuratzea, ez? Gauza bera, ba, titiriteroekin gertatu zena, arazo ez da titiriteroak, arazoa da musikari guztiak, antzerkigile guztiak, mundu, estatu espainoleko titiritero guztiak, ba, orain, bueno, bitan bentsatuko dute, pues, gidoi bat egiteko orduan, edo kanta bat konposatzeko orduan, eta ez da, zer. Orain, oso hituta gaude ja, bueno, eskubide murrizketa, pues, oso orokorra dela, eta dena jaten ari gara, baina badibidez, pensatzea, hau duela hoi urte, gertatuko balitz, ba, izango zen, eskandalo bat, ez? Baina, bueno, nolait, pues, reflexio bat egin behar dugu, joe, ba, zer estasunarekin, pues, murrizten ari diren, askatasun espazioak, eta hau, pues, dut hori, ba, erantzun potente bat eman behar dugu, zer gehiago, askatasun eskubideen aurkako erasoa ba, benetan larria eta eraginkorra izan daiteke haien partetik. Osa, orain azken baldin bagara komunikabideok, ez dakit, polizien aurpegia tapatzen eta ez dakit zer, ba, desastre bat esango zen, zen lai, pues jazta, pues, Mozal legean indarrean egoteaz aparte, pues, bueno, ba, arrakastatxua zuertatuko litzateke ez. Adibidez, ahotsan, beti argi izan dugu, funtzio ezberdinak jartzen diogu gure buruari, informatzea, herri mugimendu guntzatzea, eta ez dakit zer, baina bat da, polizia gehiagikeria alde batetik salatzea, eta horren ondoan nolabait, herritarrak babestea polizien gehiagikerietatik. Guk egin duguna adibidez, izan da, pues, alde batetik salaketa publikoa, pues, alakoa gertatu direnean, bueno, pues, irudiak hartzen ditugu eta salatzen dugu, baina ez da bakarrik hori. Ez que normalean, edo pasatu zaigu, hiru lau aldiz, irudi horiek bukatzen dira epaitegitan, ba, hainbat, bueno, irekitako prozeduretan, ez? Adibidez, gogoratuko duzu, ingeru Zudaire dela Tarrabiko gazte bat, begia galdu zuela duela hiru urteko greba batean, orduan, bueno, ba, irudi horiek hartu genituen, poliziak esaten zuen, ba, momentu horretan, ba, bueno, ez direla eman pilota dakarak, ingeru zegoen tokira, baina ahotsak hartu zuen, hartu zituen irudi batzuk, ba, forgatzen zuten, pues, bai, oza, pilotak adago eta zutela leku horretara. Orduan, kasua artxibatu zen, orain zorionez, berrerik ireki da, eta hori, inigo gure kamara bat, pues, egon zen duela iruazte baita egitan, entregatu zituen irudi horiek, eta ja sumarioan daude irudi horiek. Orduan, agian, irudi horiekin probatuko dugu polizia, pues, berri bat, kendu ziola butiko hori ez. Orduan, hori nahi dute, azkenean,
dakit, ba, lekuko esegozoa gaude, haien basakeriak egin alizateko, orduan gure buruari eman genion funtzioa da, hori, salatzea, eta inkluso salaketa publikoa, oza, salaketa judiziala laguntzea, orduan gu mehatxoa, egual, gero sakonduko dugu gehiago, baina mehatxoa jaso genuenean, en plan esan ez, ja, ezin genituela pospolizien aurpegiak atera, do. Gure esatek nuen, orduan gure funtzioari egiteari utziko diogu, zizki, ja, ahotsak, ez baditu ateratzen, olako irudiak, orduan, bueno, pues, no baditu izango zen, pues, aparte ustea, pues, gure, elguretako bat, ez. Orduan horregatik esan genuen hori, pues, autozentsura zen aukera bat, orduan, baztertu genuen, eta geratzen zitzaegun, ba, digarren aukera, pues, aurriak egin duen bezala, ze, ba, salatzea, ez. Orduan, eragina zein izan daiteke, ba, izan daiteke hori, gaur bilduz, edo kasetari guztien autozentsura, eta orduan, ja, bukatu da adierazpen askatasuna, edo aprobetsatzea nolait, dudaren egiteko, eta aprobetsatzea orain, alegia, argiari gertatu zaiona, bueno, ba, antolatzeko, mogida potente bat, kasetarien artean, herritarren artean, pues, babesteko eta defendatzeko, pues, gure adierazpen askatasuna. Arratsalde on guztioi, bueno, lehinik eta behin nik erderaz hitz egin dut, markatu. Bueno, sobre cómo va a afectar la ley Mordaza, pues coincido con lo que decía Sergio, que depende, dependerá de cómo luchemos contra ella y de la actitud que tomemos contra ella, tanto los movimientos sociales como los medios de comunicación. Y bueno, pues cuando hablamos de ley Mordaza, en verdad hay que decir que son leyes Mordaza, porque es la ley Mordaza, la ley de seguridad ciudadana, es el nuevo código penal, es también el pacto antiterrorista. Y bueno, esto viene a reforzar un poco el ataque que ya llevan desde hace muchos años, pues contra tres ejes concretos, ¿no? Las leyes Mordaza es una nueva herramienta que tienen. Uno de esos ejes, pues, es el de los movimientos sociales y, pues, todas las movilizaciones. Entonces, por eso se está penando, digamos, las sentadas, los RRSIs, para los desahucios, todo este gran bloque, pues, va contra las luchas y contra las propias herramientas de que se han dotado los movimientos sociales, ¿no?, para luchar contra la injusticia. Otro gran bloque es el que nos atañe a nosotros, ¿no?, los medios de comunicación, pues, como decía Sergio, intentar imponernos la autocensura y que no lleguen las imágenes de la brutalidad policial y de los abusos de las distintas instituciones. Y el tercer gran bloque, pues, es ya un poco la libertad de expresión en su más amplio, en un sentido más amplio, ¿no? Y ahí tenemos ya casos, pues, como lo de los titiriteros. Tenemos casos, como decía Sergio, de grupos de música, a Pablo Hasél, por ejemplo, tuvo una condena de la Audiencia Nacional, o, bueno, pues, Sociedad Alcohólica, Berbicharra, que todos estos le siguen incluso a día de hoy. Por ejemplo, Sociedad Alcohólica tuvo un juicio, les absolvieron, pero le siguen prohibiendo conciertos. O sea, son unos nuevos pasos. Las leyes Mordaza es un nuevo paso, son una legislación ad hoc hecha para todo esto, ¿no? Para que la gente pierda... O sea, tenga miedo a luchar, a manifestarse, para que la gente, tengamos los periodistas, los medios de comunicación, tengamos miedo a informar y, bueno, y para que la gente en general tenga miedo a opinar y a dar su propia opinión, ¿no? Entonces, bueno, pues también comentábamos estos dos últimos años que, bueno, aquí siempre en Euskal Herria se ha conocido la represión de primera mano pero que esta represión en los últimos años parece como que se ha exportado también al resto del Estado, ¿no? Entonces, en este sentido, desde el ámbito de los medios de comunicación, pues hay que señalar, o sea, aparte de los casos que ya conocemos aquí, pues Egin, Egunkaria, el caso de Iraitz, el caso ahora reciente de Asier, el caso de Pitu, de Aucha, pues también hay que hablar que en el resto del Estado también está pasando esto, ¿no?, contra periodistas. Entonces, bueno, la semana pasada ha salido la sentencia contra el compañero Raúl Capín, que es de Madrid, que le ha metido una multa de 1.260 € y 7 meses de prisión. No los cumplirá por no tener antecedentes, pero tiene otro juicio pendiente. Lo ha recurrido la sentencia, pero bueno, en esas andas. También, por ejemplo, nombrar el caso de Jesús Rodríguez, de La Directa, que también fue llamado a declarar por haber estado cubriendo una acción de boicot que se hizo por inglés en Barcelona. Y bueno, pues estaba como imputado, como si hubiera participado en la acción, ¿no?, cuando estaba cubriéndola. El caso de Alicia Ernesto, es madrileña también, y bueno, la acusaron de... Ella había tirado una foto a un policía riéndose en un desahucio, ¿no? Estaba escojonándose, ¿no? Y le acusaron, la acusación era de vejación injusta hacia el policía. Vejación injusta. O sea, vejación injusta es que Alicia le tire una foto a un policía que se está descojonando de una familia que están echando de su casa,
pero que esa policía se ría de esa familia no es vejación injusta, parece ser, ¿no? También el caso de Jaime Arecos, que también fue detenido en Madrid, en el desalojo de Celia Nieto. El caso de Ikeroitz, que es navarro pero que vive en Barcelona, que estuvo grabando los incidentes del intento de desalojo de Cambies en Barcelona. Y bueno, también ha tenido un juicio que está a la espera de sentencia. Además fue un juicio que, o sea, fue uno de los juicios que, o sea, la CUP, por el acuerdo que tenía con la Generalitat, con Junts pel Sí y tal, consiguió que la Generalitat se quitara de varios juicios como acusación particular. Este es uno de los juicios en los que no se quitaron, no quisieron quitarse. Y bueno, pues eso, pues como decía Sergio, lo que quieren es ponernos la autocensura, el miedo y que no opinemos, que no informemos y que no luchemos, y eso pues no lo podemos permitir. Arratsaldeon, eskerrik asko etortzaren, gonbidatzaren. Bi interventzio hauek eta gero, oso gutxi jarritzen da esateko, zeren oso ondo kokatu dezute gaia, eta nik hori nekan idatzita ez hainbeste adibidekin, baina oso ondo kokatua, igual zerbait atera ez dana esan jarren, ez? Bueno, nola eragingo dio mozalegea informazio askatasunari, ba, pixkat kokatuko nuke baita herritarrok azken urteetan egin izan dugun ahalduntzea komunikazioaren esparruan, ez? Ikusten badugu normalean hedabideak eta komunikatzeko gaitasuna botereari oso lotuta egondan zerbait izan da, baliabide ekonomiko handiak behar zirena jende desenteren gana heltzeko, ez? Horren aurrean, noski, beti egon dira saiakerak edo bestelako informazio bat zabaltzeko, eta hemen nekan apuntatuta baita, oso ondo esan da bezala, mozal legea aplikatu aurretik ere hemen Euskal Herrian ezagutu ditugu pues herrialde demokratiko baten gertatu ezin daitezkeen astakeriak, ez? Baina, bueno, gaur egungo egoerara etorrita, badakagu gaitasuna, kontutan hartuta multinazional batzun tresnak direla, eta horretazkan pega guztiak, baina bueno, iritsi gera momentu batera nun komunikatu dezakegun bitartekaririk gabe jende askorekin, ez? Eta hori oso arma potentea da, bagoaz pixkanaka tresna hauek indartzen eta geroz eta jende gehiago horrengan heltzen, eta mundu mailan gertatzen ari den bezala, ikusten ari da tresna hauek eragina dakatela jendea altxa edo iritzian eragiteko, ez? Eta hainbat herrialdetan zoritxarrez albisteak dira egun zehatzetan eta Twitter eta hauek zensuratzen dituztela, Turkian eta bar, eta hemen esan genezake Europar Batasunean edo Espainiako Estatuan ez direla araño iristeko indarrarekin ikusten, baina bai bilatu informazio aski hori nolabait baldintzatzea, eta baldintzatzen da horrelako legeak ezarriz nun esaten dezuna, hain lausoa da gainera legea, non ez da garbi gelditzen noraino dan delitua, noraino ez dan delitua, nork erabakitzen du, nork ez duen erabakitzen, bilatzen dena da beldurra eta autozensura. Eta zigorrak, 600 eurotik, 30.000 euro artekoak, beraz, iristen bazaizu multa bat 30.000 eurokoa, arazo nahiko ondi bat akazu, ez? Eta horren aurrean zer, guk justo argian oantxe pixkatzur milioen erdian gaude, eta egiten genuen gogoeta zen eraso hauetzela gure aurkakoa. Osea, gu, bale, geran edabidea izan da, zigorra gu etorri zaigu. Eragin dezake galdera baita ere, eta hemen atera diren kasu guztiak ikusita. Beste modu bateko kazetaritza egingo bagenu iritsiko zitzaizkigun zigorra hauek. Egingo bagenu boterearekin amableagoa den kazetaritza bat edo gauza batzuk ez ikusiaren egiten duen kazetaritza bat gertatuko zitzaigun hau. Ziorenik ez, zeren Asierrek hainbat elkarrizketetan esan izan duen bezala, begiratu besteik ez dago Googleen Rodrigo Rato detentzion edo Mario Conde detentzion, nun ikusten diren polizia pila bat arpegi biztan, eta hori Espainiako edabide guztiek atera dute, eta berez hau izango balitz, lege serio bat, herrialde serio batean, edabide guztiak zigortu beharko lirateke lege hau aplikatuz. Eta ez da hori egiten. Egiten dena da, disidentzia edo bestelako kazetaritza bat egiten duen jendea den aurkako lege bat bezala erabili, ez? Eta
nik ez dakit nola bukatuko den hau, garbi daukaguna bintzat argiako kideok da kolektibizatu behar dela. Osea, zigorra jasotzen duen kazetaria ezin daba batean horrelako mobida batean aurrean bakarrik gelditu. Kolektiboki nola bait jumar gera kazetari, edabide, gizarte, eskeman zabaltzen, arazoa. Azken finean, hemen dagona delako oinarriz, giza eskubideen oinarrizko adierazpen unibertsialean jasota dagoen, osea, jende bat erabakizu iritsi ziren ondoriora informazio eskubidea eta adierazpen askatasuna zirela eskubide unibertsal. Eta hemen ikusten ari gerana da ja eskubide horien aurkako murrizketa lotxagabea. Eta orduan egia da ere dijoala pixka tonikan munduan ora dijoan ikutara dijoa kontu guzti hau eta aldi berean ba horrelako legekin geroz eta murritzago eta hau pues ez dakit nola bukatuko den, baina nahiko garbi irutzen zait kolektibizatu egin behar direla horrelako kontuak eta erantzunak ere kolektiboak izan behar direla. Asi da bezala esan, baina bueno, elburua da orain galdera sorta luzatzea guztiei, estegi galdera, beraiek alduten neurrian labur galdera hori erantzuta, eta gero, bueno, ba, zabaltza ziur asko dituzuela zalantzak, ekarpenak, iritziak, kritika, denarakoak, eta denon artean, bueno, ba, alako, bueno, ba, asamblea giroan, pixat, honi buruz ere, gaia ere lantza, ez, zuen galdera luzatu, eta mendikan erantzun, eta ba. Edozen kasutan, pixat, jarraituz eta ireki horretikan, jende guztiari ireki horretikan, gaurko mailikura, nik uste jendeak eskertuko lukeela zegoen esperientzia konkretuak ere ezagutzea. Bakoitzak baduerako esperientzia zehaz bat kontatzeko nik uste eta ezaguerri bereziak dituenak, eta hori kontatzea eskatuko nizueke. Sergio, zuen kasuan, mozalearekin mehatxatu dizuete, osantan Espainiar gobernuaren ordezkaritzak Nafarroan, eta Europara juntzerate, esplikatu hori guztia, nik uste baduela bere interesa, zerrekorri izan dezakeen, eta abar, nola iritsi zinaten erabaki hori hartzera, nahiko potentea delako, nire herri komunikabidean zare dela konbentuan hartuta. Boro, zure kasuan, konta iguztu, duela bi urte, Pake Aldrei eta mobilizazio horretan gartatu zena, tragutxar hori guztia, horren ondorio zurein, dakazuna mesga izto, hau guztia, sei urteko espetxe zigorra, toda aquella experiencia de hace dos años, que nos la cuentes. Eta, Lander, zure kasuan, nola jaso ez duen erredakzioan argian Asierren kontrako isuna, horren pixat aurreratu diguztu, eta horren aurrean nola erantzuteko asuma duzuen, hori ere aurreratu diguztu, eta nahi baduzu, nik uste horrek ere baduela interesa, desobidentziarekin zer ikusi zuzena duelako, zuk parte hartu ez du herri arresi askotan, eta zuzenan horien berri eman duzu, herri arresi horietan, mozalde egerik gabe, informatzeko trabak pairatu dituzu, eta egual mozalde egerekin, hemendik aurrera, traba horiek gehiago izango dira. Urduan horren inguruan ez du esperin, edo oso norketa txiki bat, ba eskertuko gara horren. Ba, kontatuko dizuet, igual, eskat, piztinguru batean kokatuko duz, ekarro, esan dugun bezala, mozalde egea, gauza okerragoak, indarrean, zeuden hemen Euskal Herrian. Hori, tamales, ba, duela urte askotatuk, ez. Orduan gure proiektaren historia, ba, beti errepresari lotu da dago. Pues, lehen iztintzen zen Nafarroan, apurtu RG izeneko webgune bat, 2011an atxilotu zituzten, ba, webgune hori egiten zituzten laukide, hoien artean pitu, hoiekin batera atxilotu zituzten, justo bihar, Madrilen epaituko dituzten, ba, Nafarroko hainbat ezkera batzaleko militanteak, bi operazio izan ziren, eta operazio batean, ba, porturen aurka joan ziren, itxi zuten webgunean, eta pitu gure ekidea, ba, urte bat eta erdi egon zen espetxean, ba, webgune bat kudeatzeko, ez. Eta gero gainera, bueno, absolutu zuten, bueno, artxibatu zuten sumaria, hori, bueno, pues, por la cara, ba, egon zer, urte bat eta erdi kartzelan, ba, informatzen batik, ez. Apurtu eta gero, sortu gero nateak irekin, inbat kasetarien artean, eta ateak irekire itxi zuen entzutegi nazionalak, erdiaren aurkako operazioak, eman eta gero esaten zutelako, pues, herriaren inguruan zegoen komunikabidea bat zela, ez? Eta, hau txada nolabait, montatzen dugun hirugarren komunikabidea. Horren gara, ja pizkat, gareiak aldatu dira pizkat Euskal Herrian, orduan, orain jaso dugun errepresioa, hau da, mozal legea, ez da lehenengoak bezain pues, gogorra, baina, bueno, baina distinguru berdinean kokatzen da, pues, esan duguna, ez? Ba, egiten duguna, nolabait, bueno, pues, ez da erosoa poterekiko, orduan, pues, egiten dute egitatzen, ez?
Horren, grau, precedenteak bagenituen, eta lehen esan dut, jipoiak gure lan egiterakoan, jasoitu bere izunak, hori, ba, igual, konzentrazio ilegal bat dagoela eta gu grabatzen, eta manifestariak bezala tratatzen gaituzte, eta izunak jasotzen dugu, manifestariak bezala, orduan, holakoak jaso ditugu, baina orain mozalegia, noait, poteriari ematen dion aukera, pues ja da, bueno, ja indarrean dagoen lege bat, eta noait, bueno, protokolo izatzen da, pues noait, gure aurkako, edabideen aurkako errepresio, ez? Orduan, idaia bukaeran jaso genuen eskutitz bat, Nafarroko delegatuaren partetik, eta bertan esaten zigun, ba, herriaren kasuan bezala, pues publikatu genuela argazki bat poliziari baimena eskatu gabe, eta polizi, oza, argazki horretan, pues ikusten zela polizi baten aurpegia, eta bueno, bera segurtasun erako, eta zelak zer, harriaren kasuan berdin berdina zen, ze polizi horri ezitzai, oza, ezen ikusten bere aurpegia. Bera gaipatu dituen aurke adibide guztietan, ez ikusten dira aurpegiak, eta sekretak, eta ez dakiz zer, gure kasuetan eziren ikusten aurpegiak, baina berdin berdin aplikatu gaituzte, pues mozaldegea, baina, bueno, gure kasuan, gobernadoreak esaten zuen, bueno, gol ikusi zuen, gehiagi zela, pues, izun bat jartzea, eta nolai, bueno, pues, mehatxu edo abizu batean gutxi zuten. Orduan gure lehenengo reakzio izan zen, pues, berdurra. Pues, hori, olako izuna, pues, kolokan jar dezakete edo zein proiektu kolektiboa, edo zein pertsona baten bizitza, pues, baldintzartu dezakete, eta gara ikusten dugu, pues, hori, oso era arbitrarioan aplikatzen dela legea, eta orduan, bueno, pues nolabait, pues hori, gura aurka datozela eta hau da, pues daukaten tresna bat, ez orduan. Incluso da curiosa, baina bueno, beti errepresioak jasotzen edo eragiten duen lehenengo zera da, eta hori igual, gizakia gara denok, eta lehenengo izan zen beldurra, eta ez eginen en plan, ez da, ez egingo dugu. Eta batuko dizkiago poliziei, pues, degiak edo, ez edo, olako ez da bide bat sortu zen, eta incluso jarrera ezberdinak, abertzen egin behar genuen, eta eskerina ikusi genuen, pues, jugadan ondik zetorren, bizkaila guza, bizkat, ba, otzean analizatuta, eta ikusi genuen, pues, galduko genuke, gure funtzioa, galduko genuke dena, pues, bide hori jorraituz gero, ez? Orduan horregatik esan genuen, bueno, pues, bazen salatzera. Eta egin genuen, ba, lehenengo salaketa publikoa. Bere garaian egin genuen, itzaldi bat Nafarroan, ja, pues, berau salatzeko, izan zen premonitoria edo, ze, hasier etorri zen itzaldi horretara, eta boro ere, eta, bueno, pues hori egin genuen pizkal, lehenengo osnarketa, bezan egin bartzen, lehenengo mehatxo zen, pues hemen Euskal Herria, lehenengo edabidea salatuta, eta, bueno, pues erantzun bila, ez, montatu genuen, ze, itzaldi hori. Justu itzaldi hori eman eta gero, eta pizkal gure kasua salatuta gero, pues lortu zen oi hartzuna eta, bajas bat unde ibat, defenderak indefende, plataformatik, eta esan zigute, pues ja estatuan martxan zegoela, mozalegaren aurkako, salaketa bat Estrasburgon, momentuz, gara egietan, zegoen mediorik, hola, izun zehaz bat jaso zuena, orduan, kontaktu ezo den La Directa eta Diagonaleko kasetariekin, fotoreporteroak eta orduan, bueno, ja, prestatuta zuten, elegitea Estrasburgon, da figura bat, biktima potenzial, zaten dena, nahizta, zu igual, eta bat, bazire precedenteak Turkian, eta ez da, nahizta, ze normalean, Estrasburgora jotzen da, behin estatuko ibilbide judiziala bukatuta. Zuri, zutilegi gorena, konstituzionala, eta ez dakizat. Baina kasu honetan, ez genuen ez, edo ez genuen, jaso ez genuen ez, salaketa formal bat, edo ez genuen ez modurik, rekurso bat jartzeko, pues bai, zabaltzen zen nola bai, ate bat, ba, Europan salaketa egiteko, ze kasua da, nolai, askatasun, txea, informazio askatasunaren aurka hor du, bueno, zartzen zela nola bai, pues, aukera horretan ez. Orduan, bueno, ikusten genuen, jodugu La Directa eta Diagonalekin, ba, kristona remana daukagu, eta ikusten genuen, pues, bueno, indartuko zela gure apostu eta gure estrategia zela, pues, ofensiban jartzea, aprobetzatzea, salaketa hau alde batetik, bueno, gure gura apostka poderatzeko, edabidea defendatzeko, inkluso, eta zergatik ez, edabidea prestigiatzeko pizka bat, edo lortzeko, edo indartzeko, eta batez ere, bueno, autopolitiko bat egitea, eta, bueno, pues, gu jaso dugu salaketa hau, ba, nolait, ardura politiko bat daukagu, hau salatzeko. Ze, ja bere garaien esaten genuen, gurea da precedentea, baina lehen esan den bezala, hemen jaso, harriaren izuna ez du jaso harria, kasetari guztiok jaso dugu eta denon lana baldintzatzen du, ez? Horregatik, bueno, jarri ginen ofensibara eta orkestu dugu zehaz salaketa Estrasburgo. Egia esan hau zen autu politiko bat, oza, ez da, ez dugu inolako esperantzarik Estrasburgotik, mozaldegia bertan bera ustez, gainera Estrasburgoko epeak oso luzeak dira, eta hori dugu mozaldegia bertan bera ustea ja, ez? Orduan, hori zegoen eren nolai, Espainiako hauteskundeen testu inguruan, eta ikusita, pues igual Espainian egon daitekela, gehiengo berri bat,
pues mozaldegiren aurka orduan zen, bueno, pues estrategia judizial bat, ba, bueno, ekimen politiko bat, egiteko ez, ordu momentuz ez dugu berririk, Estrasburgoko salaketa horretatik, baina argi daukagu, mozaldegia borrakatuko dugula kalean, eta garaituko dugula kalean, zari dago ez da izango, ba, Estrasburgotik etoriko den zerbait ez. Horrekin lotuta, joan ginen parlamentura, zesaten genuen, gu ere nolabait, digeritzen dugu, jasotzen dugun errepresioa, adiz, ikusten maldin badugu, imaginatu, Diario Navarrako kasetari bat, jasotzen duela izun bat, Nafarroko gobernutik, ez dakizet publikatu zuelako, bueno, zemonta, kristona montatuko litzateke. Aldiz, gu jasotzen du olako izunak, eta nahi, bueno, como historia nuestro sueldo, osea, hartzen dugu, pues, eskertierra garen, ez dakit nolakoa garen ez, bueno, pues, hau da gure itura eta jaten dugu, ez, ba, ez, nolait, hasi bat gara reakzionatzen, bueno, ba, behar den eskandalo guztiarekin, indarrarekin, eta horren esan genuen, pues, zergatik ez eskatu parlamentuaren babesa, eskolako agertatzen dira, edo alkatearen babesa, edo, horren, bueno, pues, egin dituen gestio batzuk, ikorin aferran, pues, ematen da aukera, bueno, gehiengo berriak daudelako, pues, elako ekimenak martxan jartzeko, ziren ja, Nafarroan, ja, Lizarra bere garaian, ja, Lizarrako udala, pues, ja, egin zuen mozio bat, eta, bueno, pues, deklaratu zuen Lizarra, el territorio libre de la Limordaza, estatuan badira diputazioak, autonomiak eta udalak ere, pues, hori, mozali gabeko eremuak zirela, orduan, proposatu genion, Nafarroko gobernuari, pues, hori, ba, pues, deklaratzen Nafarroa, pues, mozali gabeko lurralde bat, ez, orduan, egun ginen, konpartzentzia batean, eta aukera izan genuen, pues, bertan, zede bateko, eta horre geratu zen historia, baina, claro, gurean esan bezala, pues, bueno, lehenengo precedentea, abizu bat, baina benetan orain, orain ja, ez dakit, oza, paketea daukagu, momentu honetatik aurrera, zebet ja daukagu, pues, izun ja, oza, erreal bat, eta nik uste dut, orain dela momentua, pues, gure artean bezkadea koordinatzeko eta aurre egiteko. Eta ez bakarrik erabideak, ez, eta herri mugimendua, ezken finean, guk egiten dugun lana da, horbiltzeta herri mugimendua eta herri komunikabideak. Aztegune batean, pues, herri mugimendua, eta gu, edozein etxe gabe etxe batean, banku baten okupazioan, pues, herri mugimendua eta herri edabideak pues, gara kaltetuak. Horten izan behar da nik uste dut, pues, bien arteko elkarlan baten ondorioz, pues, bueno, zera pues, aurre egin eta herritarrekin. Zera gure egun, ba, hori, pues, dena gara informatzaileak, deno gaukagu sare sozialak eta denon adierazpen askatasuna dago kolokan. Orduan hori da, bizka dugure esperientzia eta ikasketa da hori. Osa, lehenengo momentuan denok sufritzen dugu, normala da, beldurra sentitzen dugu, eta ikusten dugu ze ondo horiak egon daitezken eta ez dakizer, baina egiten ari garena aurrerantzean egin alizateko, pues hori, pues, autozensura desde luego, baztertu behar dugu, zelestela ja akabo gure funtzioa, eta egin behar dugun, eta inkluso aldura politikoa gatik, pues, da horregin eta borroka politikoa bat planteatu. Bueno, yo en mi caso he sufrido tres detenciones. La primera fue hace dos años, el 29 de marzo. Yo había bajado a Madrid para ayudar a mis compañeros para cubrir lo que eran las marchas de la dignidad en Madrid y todas las movilizaciones que hubo la semana de después en Madrid, porque había, aparte de la del sábado, que fue la grande, pues luego el domingo y el lunes todavía había cosas de las marchas de la dignidad. Después coincidió con la huelga de estudiantes que había y lo último que había era el día 29, una manifestación contra la monarquía, jaque al rey. Entonces, bueno, llegué a cubrir la manifestación y, bueno, la policía había montado unas vallas, era en Neptuno, era cerca del Congreso de los Diputados, que habían montado unas vallas, no dejaban pasar y no estaban dejando casi ni que la gente se concentrara ahí, ¿no? Habría como unas 200 personas y en los alrededores un montón más no se atrevían a ir, ¿no?, por todo el cordón policial que había. Y eso, entonces empezaron ahí a empujones, identificaciones con la gente, tanto con manifestantes como con prensa. La gente aguantó ahí, pues no sé, una media hora, tres cuartos, y luego dieron por desconvocada la concentración. Y bueno, la policía empezó a echarnos ahí a todos a empujones, ¿no? En ese, bueno, ahí me acompañaba mi compañera, que en ese primer momento ya fue agredida. Y bueno, decidimos, ya se estaba yendo la gente, decidimos irnos de ahí. Bajamos hacia Atocha, que tenía yo el coche pues, por ahí cerca. Y que está como, pues no sé, a 500, 800 metros, o sea, ya habíamos andado un cacho y nos habíamos ido de la concentración, ¿no? Y nada, al llegar a Atocha, pues de repente vimos un grupo de policías que iba detrás de, pues, de un grupo de personas y varios periodistas grabando la escena y a empujones y así, y decidimos acercarnos para ver qué pasaba y para informar, ¿no?
Entonces, bueno, pues nos echaron ahí, empezaron empujones y, bueno, ya nos estábamos yendo y en esto que vi que estaban, bueno, pues a empujones, ya agrediendo a mi compañera. Claro, mi reacción fue, me di la vuelta de, ¿pero qué haces? ¿Estás loco? Me acerqué y, bueno, pues según me acerco, pues ya me empujaron. Nos quedamos ahí todos, hubo como dos segundos que se me quedaron mirando a la policía, yo me quedé mirando a ellos, salió uno corriendo detrás de mí, claro, yo corrí. Unos metros más adelante me tiraron al suelo y empezaron a pegarme y bueno, venían todos los el resto de periodistas detrás grabando toda la escena y bueno, les pegaron una paliza bastante fuerte, ¿no? Le rompieron cámaras, a uno le dieron también en el cuello, lo dejaron inconsciente, agredieron a unos 6 o 7 periodistas mientras me detenían a mí. Los echaron de ahí, a mí ya me engrilletan y bueno, cuando ya se han asegurado de que no hay ninguna cámara grabando, me pegaron un puñetazo en el ojo, que me dejó ahí pues herida varios días. Y bueno, ya cuando me llevaban hacia el furgón, pues ya vi que había al lado del furgón, había otra vez cámaras grabando y ahí ya pues es cuando me puse a gritar, soy periodista, esto es una detención ilegal, soy periodista de la AIN. Y bueno, me llevaron a comisaría, pasé la noche en la comisaría de Moratalaz, al día siguiente a los juzgados de Plaza Castilla y bueno, me soltaron en libertad con cargos. Y en mayo pasado llegó la petición fiscal que me piden 6.200 euros de multa y 6 años de prisión por agresión a 2 policías, dicen. Y bueno, después de eso, unos 2 meses y pico después, me llegó la segunda detención que fue por haber cubierto en Iruña una jornada que se hizo por el aniversario de la ocupación de Gasteche de Iruña. Y entonces se hizo una acción que la gente entró al Aquabox, que es donde estaba el Gasteche, ahora hay como unas piscinas, un spa y así, y la gente hizo una acción así en clave de humor, de entrar y bañarse en la piscina para reivindicar un poco el Gasteche y el espíritu del Gasteche, ¿no? Bueno, yo estaba grabándolo en vídeo y eso, un mes después o así, iba por la calle paseando a la perra y me llegaron 2 secretas y bueno, pues me llevaron. Y claro, yo les pregunté por qué y eso, de repente me dijeron eso, que era por lo del Gasteche, ¿no? Ahí, pues, en esa detención, o sea, fuimos detenidas 3 personas, una era un menor y otra era yo y otro un compañero que estaba haciendo fotos para Kinclick. O sea, casualmente, de 3 detenidos, de 100 personas o 100 y pico que había en esa acción, detienen a 3 personas, de las cuales 2 son periodistas, ¿no? O sea, es un poco bastante indicativo, ¿no? Ese cachofo que se casó fue archivado, había más gente, éramos unos 8 acusados o así, pero al final fue archivado. Y después, unos 5 meses después, me llegó la tercera detención. Ahí me voy a retrotraer un poco atrás porque, bueno, después de que me detienen la primera vez, no sé si fue a la semana o a unos días, fue la primera operación araña y un mes después aparece una noticia en ABC, que bueno, la he copiado para que la oigáis. La noticia decía, la Guardia Civil busca a tres blogueros más que se mofan de las víctimas de ETA. La Guardia Civil trabaja sin tregua para desenmascarar a varios internautas empeñados en utilizar las redes sociales para enaltecer el terrorismo y mofarse del sufrimiento de las víctimas y que aún no han podido ser identificados por las medidas de seguridad adoptadas. Los investigadores han detectado, entre otros perfiles, los que responden a los nombres de Poro LH, John Agorri y Baque Askatasuna Batet. Una vez puestos a disposición judicial, sus responsables, la Benemérita, dará por concluida la operación Araña. Bueno, pues está claro que ni yo había adoptado ninguna medida de seguridad, todo el mundo sabe quién soy, que trabajo en la AINE, mi perfil es totalmente público, tengo fotos, o sea, esto es un poco para que veamos también el tipo de informaciones que da periódicos como ABC, ¿no? Que normalmente hacen copia y pega del atestado policial, ¿no? Y bueno, y también dicen que con eso concluiría la operación Araña, y bueno, pues la última prueba la hemos tenido esta mañana, que no ha concluido ahí, ni tiene visos de concluir, a no ser que hagamos algo. Pues dicho esto, pues eso, 5 meses después, en noviembre, me llegó la tercera detención y, bueno, pues me vinieron a casa, la Guardia Civil, primero, dale el DNI, que te vamos a dar una notificación. Y ya cuando salí con el DNI, pues ya no me dejaron ni entrar, me llevaron en pijama y eso, no declaré ante la policía y a día de hoy todavía no se ha habido nada, no me han llamado a declarar delante del juez, ya ha pasado un año y medio casi. Y bueno, pues esos son los 3 casos que he tenido. Bueno, niri bi gai jarritzen ez, ez? Argiak bat eta argiak esan. Ba, txakurrak? Bueno, ba, ingo dugu ez balerari bezala.
Agian jaso genunean gutuna, ez? Lengua aste artean Asierrek komentatu zegoen lantaldean eta aste azkenean publiko egin genuen. Leheno esan duten bezala, gure aurkako eraso bat bezala jaso genuen eta asanbladan, gure arteko langileen batzarrean, erabaki genuen ez genula onartzen. Gainera badaka elementu grazioso bat da trafikoko multako bezala. Iriste zaizu eta berela ordaintzen baduzu, erdia ordaintzen duzu. 600 bat ordez, 300 €. Eta ikusi, naiz eta ikusi, 600 € berez ez dala dirua. Eta txarrenera jarri nezakela kontu korronte bat jendeak dirua sartzeko, ba, ez zitzaigun iruditzen hori zala formak, ez? Eta erabat gure, pues bueno, pentsatzen dugunaren aurkazi joan eta erabaki genuen aurre berreniola eta aldarrikatuko genula desobedientzia edo saiatuko ginela gure medio guztietatikan ez hori ordaintzen. Eta orduan, bueno, oharra atera genuen eta ibili gera aste osoa, ba, erotu beharrean. Lehenik eta behin, ahalik eta zurrun bilo handiena sortzeko, gaur gaina justo ibili gera hortaz hitz egiten, ez? Batzutan, gertatzen direnean horlako gauzak, hasieran inkluso iruditzen zaizu igual, bai, larria da, baina hain larria da, igual pasatzen ari gea, igual kaka gehiegi baten ari gea, eta kontua da, zuk sinisten baduzu gertatzen dena larria dela, eta hori zabaltzeko lan egiten baduzu, ba, gero gertatzen direla, segun zenbat elementu ematen duten elkartasuna, pues batetik bestera dola zabaltzen, ez? Eta, pues lehenengo Euskal Herriko edabideak, euskarazkoak eta horrela, pues, buia hundiatea zuten, gero beste, eta azkenean iristen daia estatu mailan zabaltzera, eta handikan ja nazioartera, New York Times, The Guardian, eta bar, eta horrek erakusten digu, bai, gazetari batek, gazetaritza egiteagatik zigor bat jasotzea, ba, astakeri bat da, eta ezin deguna egin da naturalizatu lege horrek ezartzen duen. Osea, bilatzen dutena da guk gazetariok edo gure lanetan delitu zantzuak barneratzea, ez? Eta gu ere hile ginen argazkien kontuekin, jo, ba, artikia ikusten zaio, de matrikula ikusten da, eta zer. Egin deguna da informatu eta ezin dugu, eta orain dela bi urte lege hau gabe ez ginen hasiko eztabaida hauetaz, ez? Orduan ezin deguna da perspektiba galdu eta hasi zalantzan jartzen, pues ofiziozkoak diren kontuak eta eskubide kontuak. Hori batetik. Eta orduan pues honekin pues pentsatzen dugu hemendikan aurrera ba lantzen jarraitzea eta pixkatia epe ertain bateko borroka bat bezala planteatzea eta gokere lantaldean pixkate indarrak neurtzea, zeren jarri gara azte honetan denok hortara eta argia izan da ba, zurrun bilo bat. Anibili gara, pankartak iten eta ban, beraz, bueno, hori batetik. Eta gero beste gaia, herrian resien gaia, ba, bueno, nik esango nuke, esperientzia betzela izaten ari dela oso potentea. Ez dakit nola esan itzak neurtuko ditut, baina, bueno, Nik nola bizi izan duten behintzat, eh? Nik bizi izan dut kasetari gezela hasi ginenean eta bar, bai, kuadrillan eta inguruan eta bar, ba, nahiko desprestigiatua zegoen lanbide bat eta zari ginela. Esango nuke gogoeta orokor bat bai merezidula kasetaritzak zer egiten ibili den azkeneko hamarkadetan, ez? Eta ze kasetaritza klase zabaldu den, non eskubide bat dena, informazio eskubidea, mundu mailako korporazio batzuk ja kontrolatzen duten mundu mailako notizien 80%. Orduan, horrek ja sortzen du dependentzia bat eta horrek ja eragiten du, ba, begiratzea besterik ez dago Euskal Herriko periodikoetan edo telebistetan eta bat, ba, zertan dagona. Eta berez horren atzean dagona da informazio eskubide bat bermatu beharko litzatekeela eta edabideak ba, askotan funtzio publiko hori galdu dutela eta bueno, gehiago dedikatu direla aisialdira edo politikoki oso bueno, ez da txegitu hortik. Baina bueno, ni bizi izan dena bentsat da desprestigio bat eta horrelako kasuetan herri harresia bezala, baina gehiago ere izan daitezke, beste herri mugimenduen ekimenetan zeinak boterearentzat eseroso diren ekimenetan, horrelako ekimenetan gertatzen den lehenengo gauza da boterearen edabideen zensura.
osea, Donostiko Bulebarrean lekua hartu zen momentutik, eta berdin beste herriarrizi guztietan, hor dago informazio gose bat, ez dutena bermatzen ez telebista publikoek edo edabide handiek. Eta hor, herri edabideok, dakagu, aurkitzen dugu gure lekua, eroso, gustora eta gainet eskertua, ez? Eta ni esango nuke herri arrezina izaten ari dela oso esperientzi positiboa, herri edabideon arteko elkarlanaren klabetan. Herri arrezia baino lehenago, bai intentatu izan dugu argiatikan elkarlan batzuk, ez direnak ondo atera, saiatu izan gara elkarlana sustatzen, baina batzutan beste klabe batzuk sartzen dira erdian, eta edo kompetentzia, edo beste gako batzungatik, ba, ez dateratzen. Eta herri arrezietan esango nuke batetik, hor dabiltzan herritarrak informatzen dabiltzalako, gehi, hori kurritu nahi dugun edabideok koordinatzen geralako, ez lanak bikoizteko, alegia, norbaitek egin behar badu bideo reportaje bat, ba, beste batek beste zerbaitetara jar dadin, edo argazki reportajea nork egingo duen, edo reportajea eta bar, eta Creative Commons edo kultura librearen ideiari jarraiki, ba, denok konpartitzen dugu informazio guztia, eta horrek dakarrena da, ba, batean horrelako ekimen bat kubritzen, gaudela ez dakitzen bat kazetari, denok edabide batekoak izango bagina, ba, izango litzatekela, pues, 15 kazetari eramatea ekimen batea bezala, ez? Eta azkenean, erakutsi digute, herri arresiek, herri edabideok, askotan gure burua oso txikitzat ikusi arren, gai gerala agenda baldintzatzeko, eta edabide handiek ere, ja, kontatu behar dituztela herri arresiak neko hasieratik, zeren beste badakite hasieratikan beste batzuk egongo direla kontatzen, eta ja gainera gai direla zarata desente ateratzeko eta agenda pixkat baldintzatzeko, ez? Eta hor, edabideok badakagu gure funtzio oso garbia. Dena, gertatzen ari dena kontatu, punto. Informatu gertatzen ari denari buruz. Hori egin, eta hori egite hutsa, ja da erronka bat edo botereari, zeren esan bezalik ez dago adibidez Gernikan herri arrezia, edo Jone Amezaga atxilotu nahi zutenean ertzaintzak bidali zuen txosten bat Auzitegi Nazionalera esanez beraiei pasatzeko oharra lehenago abisatzeko publiko egin gabe beste herri arrezia gantolatzen zirelako, eta herri arrezietan mugimenduek edabideak erabiltzen zituztela propaganda egiteko, eta bar, hor atzean dagona da edabideak erabiltzearen ideia eta kontu guzti hori erabilizan dena egin egunkaria eta bar izteko, hor dagoena da kontrolatzen ez dezun informazio horri beldurra. Eta hor badago arrakala oso majo bat, ba, irekitzen segitzeko, ez? Eta ja, pues, gure kasura etorreta, persoa, nik esango nuke pues, agerikoa dela deserosoak diren lekukoak traba bat direla poliziaren txat eta instituzioen txat, eta hor pues, ditugu pila bat adibide, eta elburu, eta mira, paradogikoa da, leno hasierrekin torren ez itzaiten, herri arresietan, Donostikoa eta bar gertatuta gero, kazetari asko ja herri arresiaren barruan jartzen gera, ez? Herri arresiaren barruan, eta zein da irakurketa, hor barruan jendeak babesten gaitula gu kazetariok ere. Zeren hor dagoen erokeri polizial guzti horren erdian, nun ez dizuten uzten, iru metrora, ez erroztopatu gabe egoten ere, uzten ez duten egoera honetan, ba, kazetariak egin behar duna da, informatu nahi badu behintzat, gertutik, ze kolpe eta ze egiten ari da polizia, ba, ez daka beste irtenbiderik herri arresiaren erdian jartzea baino, ez? Eta nik nire esperientzia personaletik esango nuke oso lan gogorra dela, baina hunkigarria, zeren jendeak eskertzen du, laguntzen zaitu, esaten dizu kontuz horrekin, zu seinalatzen ari da, eta bar, eta bueno, nik uste pixkananka egiten ari gela bidea, informazio hori ateratzea oso beharrezkoa dela, bestela urrutitik grabatutako irudiekin oso erraiz esan dezakete aktuazio proportzional eta zoragarria izan dela, eta gero irakusten dezunean detailean zer gertatu den,
ba horrek denankaz gora botatzen dula eta herri harresi batean hor bide inongo bortxarik erabili gabe eserita pazifikoki utxita dagoen pertsona gure gain jartzen du ardura guztia eta logikoa den bezala papera jotzen badute behintzat testigantza grabatuta gelditu dadila gero hori zabaltzeko jakinda gero kontatuko dutela, kontatu nahi duten bezala, ez? Hor dut, behintzat prostroga horiek biltzea eta zabaltzea da gure lana. Bueno, zuek, zuek entzun da, argi dago, mozalegearen ondoriolik larriena, ez dara, ez politikoa, ez ekonomikoa, ez giza eskubideak ez erikusia duena, oso, oso humanoa dela. Eta psikologiarekin zer ikusi handia duela, ez? Eta da, beldurra, ez? Mozen legeak, eta mozen legeak ere egiten duena beldurra da. Eta hor boten duten galdera horiek sogarazten ditu, ez? Mozen legeak. Eixunen gainetik sogarazten duena da, hau publikatu dezaket. Edo lan erzuk gota ez duena, ez? Hori ere osona erredakzioan astontan gertatu zen, ez? Hain larria da, ez? Horrelako galderak sogarazten ditu, eta hor dago benetan horrelako legeen arriskoa terratik handa, baita ere baloran jartzekoa, bueno, ba, zuek bezalako edabidek egiten duten, ez? Horren aurrean, ofentsiban jarri eta Europan salaketa egin, sei urteko espetxe zigorra izan arren informatzen segitu, isuna ez ordaindu eta hau baliotu, baliatu modu kolektiboan erantzuteko, horrelako dira txapelak entzeko moduko jarrerak eta ezakitu. Kazetaritza izki haundiz, ez? Iazen da horra, horrela jarduten denean, ez? Nikukatzeko labur labur, orain bai, gure txilonari egitzen omari egunako, labur labur, egoera honetan zer, zenet, badaude alternatibak zer egin dezakegu orain eta hemen, baina oso labur, ezakit ideia bat, bakoitzak, gobi. Bale, ba, hiru idei botako ditu, txal. Eta da, bueno, hotxatik, edo lainetik, edo arriatik jarraitu dena. Lehenengoa da salaketa, hau salatu da dela, publikoki. Aprobetxatu ere, edabidea indartzeko, oza, salaketa bat egiteko orduan, ze beharrezkoak dira edabide hauek, lehen bota ditugun argudio eta arrazoi guzti ingatik, orduan, edabide indartxoak behar ditugu, gure lan egin alizateko, orduan judarena egin ez, eta salaketa egin, eta bigarrena norabit babesa, eta hori da, sorry, kasetari herri mugimendu eta denon ardura, oza, kasunetan argia babestu behar dugu, kasunetan boro babestu behar dugu, izan behar da, denon aurkako eraso bat izango balitu bezala. Eta hirugarrena esan behar nuen desobedientzia, baina bar, obedientzia esango nuke. Oza, gu, obedientzia gure lanari eta obedientzia gure gizarteari. Oza, gu, gure funtzio bat bete behar dugu, gure herritarrei esker, orduan, obeditu behar dugu zera hori, funtzio hori, eta funtzio hori betetzeko, pues bueno, desobeditu, justu bat, egin justu bat, desobedientzia egin behar basaio, pues egin behar basaio, ez? Hori bota behar nuen, orain bota dena, oso importantea da kasu honetan herriak egin duen, eta nik uste dut eskertzekoa dela Euskal Herriko kazetaritza mundutik, oso importantea da egin dutena. Ze imaginatu, zergetatuko litzateke, herriak izuna ordaintzen baldin badu. Ostia, urrengo izuna jasotzen du lain, jasotzen dugu ahotsan, eta ostia, precedentea zen, ordaindu zela, eta orduan, borroka bate aurrera eramateko, ba, zaila, ez? Eta, joder, media batek ordaintzen du, besteak ez, ezberdintasuna, balan munduan ikusten ari garena, ez? Ja, banatzen baituzte, oso importantea da, ozera, badakigu ez dela erresa, eta, bueno, erabaki potentea dela, eta hartu dute, orduan ikustu dut, eskertzekoa dela, baina inkluso ni, eta horrela gutziko dut, igual badira aukera gehiago, inkluso beste pauso bat emateko. Zer gertatzen da orain ateratzen baldin bagarretak, egun kasetari, prentxorreko batean esanez, gure redakzioetan mozal legea ez dagoela indarrean, eta publiko egiten dugu mozal legea ez dagoela indarrean, edo mozal legearen artikulu hauek ez daudela indarrean gure komunikabidean, eta berdin berrin jarraituko dugula, eta hori ez inkluso desobedientzia bezala, eta gure herriari obedientzia ariketa bat bezala, eta behin esan da, bueno, no, begi puntu txo bat izango dugu, baina gure urrengoa, bueno, pues joaten gara parlamentutara, diputazioetara, eta abizatuz, autopolitiko bat hartu dugula, ez dakizen bat kasetari, ez dakizen bat herrienetako edabidek autopolitiko bat hartu dugula, eta bueno, nola bai, gure administrazioen, edo adierazpen askatasuna defenditzen duten administrazioen, alderdi politikoen eta sindikatuen, babesa jasotzera. Ostia, bai, gol Urkijo eta Carmen Alba, pues, gol bitan pentsatuko zuten. Baina nola bai, esan behar da, pues, hori, bai, erantzun potentea, anitza eta enklabe de, korporatiboa, oza, kasetariena, eta
Orduan, bueno, hor botatzen dut, baina bueno, bai, desobedientzia badu bide bat, hau ere poterea daukagu, gainera herrenetan gehiengoa gara, esan behar da, nor jartzen ditu salaketa hauek, eh? Carmen Alba, ordezkatzen du Alderdi Popularra Nafarroan, 50 diputatutik bi daukate, eta PP-BNEaen zein darba dagoen, eta da Urquijok salaketa jartzen duena, orduan, jartzen digute izunak lege, bueno, oso lege justo bat engatik, kriterio arbitrarioak aplikatzen dituzte, lege hori gure aurka ezartzeko, baina gainera, zen legitimitate demokratikoa daukate aplikatzen dituztenak. Hau da, Urquijo eta Carmen Alba. Zeintzuk dira, hemen Euskal Herrian, Euskal Herriko kasetari esateko zer publikatu behar dugun eta zer ez. Eta gero, aurpegiena, zergatik babestu behar dugu polizien segurtasuna. Beraien segurtasuna kolokan baldin badago, haiek tapatu dezatela aurpegia, eske logikoa da. Baina nire ez publikatzen baldin badut argazki bat, ez dakit sekreta den, edo ez den sekreta edo, zergatik jakin da dut nik polizien nominetan nor dagoen. Orduan, da, eskusa bat, oso eskusa erreza eta orduan, nik uste dut, badila elementuak eta aprobetsatu zorain argiarekin lortu dena, eta nazioarteko goi hartuna, nik uste dut dela momentua, Euskal Herritik pauso bat emateko, baina inkluso estatu osoari begira eman daiteken aurrera pauso bat izan daiteke, eta guazen mozalegei indargabetzera. Judaren egiten, mozalegearen zera bat jartzen dugu, guazen anekin mozalegearen aurka. Bueno, pues ante la ley Mordaza, bueno, decía antes que quieren que no luchemos, que no informemos, que no opinemos, pues yo creo que lo mejor que podemos hacer es seguir luchando, seguir informando y seguir opinando. Y no cambiar, en nuestro caso, no cambiar nuestra manera de trabajar. Hay que señalar también y denunciar, ¿no?, delante de todo el mundo, pues que este tipo de presiones solo las reciben nuestros medios, ¿no? Los alternativos, o independientes, o populares, o de izquierdas, o como queramos llamarlos. Y tenemos que, bueno, que buscar estrategias comunes de resistencia a este despropósito y de denuncia, ¿no? Y, bueno, también hay que tener en cuenta que, pues, que esto está teniendo también repercusión internacional, ¿no? Se está hablando mucho en medios internacionales y así, de la ley Mordaza, del caso de los titiriteros se habló mucho, el caso de Alguía y Asier también ha salido en varios medios. Entonces, bueno, es una vía que también tenemos que ver. Sí que hay, o sea, internacionalmente sí que hay la sensación de que, pues, de que lo que está pasando aquí en el Estado es bastante grave, ¿no? Y bueno, pues lo que decía, de tanto movimientos sociales como medios de comunicación, tenemos que no cambiar nuestra manera, seguir luchando, seguir informando, seguir opinando. Y bueno, y ahí nos encontraremos todos, en la lucha, en la desobediencia y en crear una sociedad libre de mordazas. Ba, aurre nola egin, pues aurre zesan dako guztiakin ados, nik egingo nuke galdera, ez? Zer gertatuko litzateke utziko bagenu etxe kaleratzen berri emateari? Edo denean herriarresiak eta ematen dituztenen ikaragarrizko jipoiak irudioiek ateratzeari baimenik ez dakagulako, eta bar, hor sartuko ginateke amildegi baten ezin dana inoiz amaitu eta hor ja hori gertatuko balitz, isilduko bagina, galdu dugu. Baina isilduko bagina ez dut esaten bakarrik kazetario. Esaten dut herritarrok eta hasieran esan dakoarekin. Dazkagu tresnak milaka pertsonaren gana heltzeko inungo bitartekaririk gabe. Eta kontziente izan behar gera hortaz, mozal legea ez da bakarrik kazetarion aurka, zeren gaur egun gertatzen dena kontatzeko ez da 5 urteko karrera bat amaitu behar, baizik eta egin behar dena da hortarako jarri eta egin, ez? Eta mozal legeari aurre nola egin, ba nik uste dut batetik jarraituz nola da elkar babestuz eta pina egiten gertatzen dena kontatuz inongo beldurri gabe, osea, ni naiz hasiko arrezi baten bideoa grabatu bat eta momentu baten erdien bat atertzen denako hori mozten eta ez jarraitu eta segita igo hori batetik irutzen zait eta gero jairitxigea puntu batera nun nazioarteko edabideetan seinalatzen ari diren gertatzen ari dena astakeri bat dela, osea polizi operazio baten berri emateagatikan izuna jasotzea astakeri bat da, garbi uki behar dugu hori ez da normala, ezin dugu naturalizatu. En plan, bai, baina eske matrikula ikusten, ez, hori da astakeri bat, hori ezin da gertatu,
Eta... Erbet esaten duen da, eta astu zait. Baina... Baina, gure intzait. Ba, bueno, jarraitu behar degula kontatzen eta... Uxe. Bueno, eta leno, bueno, Borok, Sergio, Landerrek, behaien hitzartzetan ikuste bota dutela, ez? Gaur egun edozein izan daitekeela informatzaile, edozein izan daitekeela kazetari, eta horren ondorioz edozeinek pareatu ezake errepresioa. Hori dira entzuten operazioen araña, beldurra zabaltzeko, bueno, ba sarekadak, gaur egun gehori iritzia zabaltzeko dugun tresna nahiko masibo batean beldurra zabaltzeko, sare sozialak direla, Twitter kasu honetan, eta Jopi eta Alfredo, bueno, ba horren erakusle dira. Gaurkoa, operazio araña, lau izan da, beraiek operazio araña irun izan ziren atxilotuak, iragan maiatzean, eta, bueno, biei hitza emateko, sarrera bat prestatu dut, laburra, eta, bueno, sarrera erakuriko izbez, bai? La Guardia Civil ha detenido a 13 personas en la Operación Araña 4 contra el enaltecimiento de grupos terroristas como ETA, Grapo y Terra Lliura en las redes sociales desarrollada de forma coordinada en 10 provincias de 7 comunidades autónomas españolas. Los comentarios y referencias publicados en perfiles públicos de los arrestados van desde el ensalzamiento de diversas organizaciones terroristas y de los asesinatos cometidos por las mismas hasta la burla hacia víctimas, informa el Ministerio del Interior. La colaboración ciudadana ha sido fundamental en las investigaciones llevadas a cabo en esta operación que continuaba a primeras horas de esta tarde abierta y que está coordinada por el Juzgado Central de Instrucción número 6 de la Audiencia Nacional. Esta operación es continuación de las desarrolladas en mayo y noviembre de 2014, así como en mayo del año pasado. Bueno, pues en mayo del año pasado los protagonistas de este teletipo eran Jordi y Alfredo. Hau ez da nire esarre bat, hau da, bueno, F-ren teletipoa, gaurko teletipoa, operazioan arañaren teletipoa, F de Franco, por cierto. Bueno, duela hilagate batzuk zuen zinaten teletipo honen protagonistak, Alfredo Jopi, nola gogoratzen zuen, hori guztia? Bueno, arrasateon guztioi, apurtxu bat, vale. Twitterren egongo banintz, idatxiko nuke, arrasateon Venezuela, ezta. Itxegin digute beti adierazpen askatasunaren arazoak Venezuelan eta beste herri batzuetan eta konturatzen gara mi, badaudela. Nire kasuan, bai, atera nintzen entzetik, nire bikotea eta bere semearekin, beti egiten eskolara, eta bueno, bi sekretak agertu zitzaidan, agertu zitzaizkidan, nik ikusi nintzen nahiko, arraroa zirela, baina bueno, bilbin bizi naiz, bilbin ezagutzen duzuen, jakitu duzue, ba, arrazoi asko daudela poliziak egoteko batzutan, eta arduan, pues bueno, uste nuen ez zela niretzako. Urbindu ziren, plakatera, eta, bueno, zazidatean, pues hori, guardia zibia zirela eta beraiekin joan nintzela. Hasiera batean, hasieratean esan zitzu ziren arrazoiak. Bai, ordea, egin genezakela edo ondo edo txartu, eta galdetu nienean anabertzen zen ondo, ba, zazidatean, ba, txikitzua beramarekin eskolara joatea, eta gero atxiluko du nindutela. Esposak hartu eta buelta batzuk eman ostean lasalbera eraman ditutena, Bilbo. Bueno, zezako dizut. Twitterren idazten dut, zer edut ez nuen espero lagorik. Gainera nire kasuan, uste hunde naizela nahiko pertsuna lasai idazten eta, bueno, hazin itzen egon dituten gora. Eta jasi zidean ezartean, pues, tu esketu eres muy amigo de los presos eta, bueno, pues sí, beste batek esan zidan ez jola bat ere grazerik egiten, bueno, nik askotan txiste moduan ezaten dute, igual desahuzio batean daudenean edo, ba bere umeek dedutela adotatua izan, ez da, dedutela loko gurasurik izan nahi. Eta bueno, igo ninduten, jarri nekendu ziketan kordoiak, ez dakize, pipan, eta sartu ninduten kalabozo. Haure, ja entzunituen aurretik atxukotutako beste batzu, horien artean, bueno, lagun, gaiet, eta esan zidan, erre, abila zara, eta, pues, bai, nina, izan, lasa, ez boaz Madrilera. Eta, nahiko lasa izan nintzen. Bueno, gero behin, ja, pasatu nintzen, guardia zibilen aurretik, deklaratu alduen guztia, eta, etxera, oza, botan dituten. Kontutatu hartan parkatu, nago atorzoan nervioz.
Kontutan izan behar dugu, bi egun aurretik Gasteizko erresia izan zela, eta handik lau egunetara elecciones españolas irela, ezta. Orduan, ni prinsipioz uste dute, darko kasuan bezala, ezta, horrein dode Panama, edago ez da, bestea. Atxibetu dituzte sortzitxiolari, eta dena bukatzen da, eta gure kasuan uste dut apurtxu bat berdina izan zela, ezta. Gero, kuriosoa dabe bai, nola, koizeko behatxeak amar gutxitan harrapatu ninduten, eta iruretarako gutxi gora bera, atera ninduten, ezta, justo, teleberri eta gauza guzti horiek, pues, irudi politak izan da izatzeko. Eta bueno, bakarri komentatzea, etxera itzuli nintzenean, John Biren tweet magiko bat irakurri nuela, jartzen zuela, erreharria, ke ganas que tenían. Claro, ni justo eteratu nintzen bera txilotu zutela, ezta, eta nik erantzun nio, pues aldakati. Eta bueno, pues hori guan John Biren kudo, putxu bat. Bueno, azteko, gure atxiloketak izan ziren lege berria hau onartu baino lehen. Osa, ez da lehen mordazaren gauza bat, aurretik dator. Eta nire kasuan eta Alfredoren kasuan ere, kalean ibiltzen gara kamerarekin, argazkiak ateratzen, herri mobilizazioetan, manifestazioetan, eta orduan ere hau jasaten dugu bai kalean, eta orain bai ere Twitter. Ez da berria guretzen. Atxiloketarena, txorra da bat. Altxatu nintzen, Twitterraren begiratu nuen, hasi zirela jende altzigotzen, haien artean erreharrean, itatzi nuen tuit magikoa, eta ordu erdi barrua, eta gero, ni nengoen atxilotu da ere. Da, eraman ninduten zantzokin dira, eta hori, tratua hori oso ondo izan zen, arazori gabe, baina hori, bost ordu itxoiten, eta, bueno, orain ja badakidala abokatuarekin eta zelako mezuak esaten didate, direla delitua, eta hori, ba, bueno, abokatuaren arabera, Espainiar legediarekin eskuan, delitu izan daitezkela lau edo bost. Eta, bueno, hori ere defenda daiteke. Baina, usten duzu txostena, gara olakoa, eta doi pila bat mezu duit eta txorrada, baina hori ja erabiltzen dituzte ba, dena borobitzeko eta esateko ideologia konkretu bateko azarela, eta horrela ja, ez dela kasualitatea, ez, hiru edo lau mezu, akarra egitzea hori, dela dena giro batean mugitzen zarela. Eta gero dituteren mezu batzuk, beraien arabera direla mehatxu bat, baina bueno, epaiketa ez da mehatxuena. Da terrorismoa goraipatzea gati. Orduan, suposatzen da horrek ez duela balio. Eta gero, adibidez, Billy el Niño eta torturatzaile hauek, ez epaitzeko, erabiltzen dute 77ko amnistia legea. Baina Carrero Blancoaren txiste bat egiten baduzu, noi lehi da amnistiak ez da. Eta badiru ditxorra da Carrero Blancorena, baina sumarioan ematen diote kristoren garrantzia. Osa, da gila luzeena. Eta, bueno, no voy a decir más porque me papel. Eta, bueno, horrek zer suposatzen duen, gaur adibidez, berandu altxatu naiz. Eta, zut mugikorra eta nituen 1000 WhatsApp, ez dakit zenbat dei, podriako lagunak larrituta, ea berriro atxilotu nauten, berriro, favor. Baina hori, eta gero gurasoak ere larrituta, lagunak, ez dakit zer, eta denak ja pentsatzen zaudera berriro atxilotuta, eta hori horrek sortzen duen ere, bueno, bai, komunikabideetan bezala, autozentsura, eteratzen zara albiste batetaz eta esaten duzu. Igual, eta zaiatzen zara pixka bat tonoa pixka bat geizt. Zer, bueno, ez dakit nire Twitterra irakurtzen duzuen, baina nire ustez da egin atxorra da batzuk. Baina beti zaiatzen nahi, aktualitatea edo albiste batzuk, ironiarekin edo humore beltza,
baina jende honek ez dauka morerik. Eta adibidez, ez duzu esan, baina gero gaur ere egon da larritotak aletik jendea ezki begira. Badirudi denak direla polizia, eta ni ere egon nahi leiotik begira. Eta horrek badirudi zorrada bat ere, baina ez da, eta zabiltzaia kojonauka, eta klaro, ja, ikituzu atxiloketa bat, eta esaten duzu, ja, ez dakit zer jarri Twitterren, edo Twitterra ezabatu, edo ez dakit zer egin berarek. Eta hori, ba, akojonauka. Eta horretaz aparte, ba, ja, daukat eskaera fiskala, eta eskatzen dizkidate, bi urteko espetxe zigorra, 8 urteko inhabilitazio totala, ez dakit, zer den hori, igual, eta gero 5.000 euroko izuna, eta, bueno, ordaindu gabe dago, hasi que justu korrotean sartu daiteke diru bila, ez dagoela ez. Eta hori da, dena. Ni bakarrik irakurri nahi dut adibide bat. Ze, bueno, karo, atxiluten gaituzte, agertzen gara komunikabideetan, egin dugu enaltecimiento, apología, nos hemos reído de todas las víctimas, somos lo peor, non bi. Eta, karo, bine, iriste zaskizunean papera hauek, ikusten duzu haber zinen zure delitu handi hori, pero bueno, irakurri zuen, jarriko izute adibide txo txiki bat, ez da? Publicación número 10, fecha 23/3/2015. El usuario publica una imagen de Pablo Gorostiaga González durante el homenaje que se le tributó a su excarcelación, al haber sido condenado por la Audiencia Nacional como componente de una red de financiación para los oídos de ETA, colaboración con ETA y su entramado organizativo económico. En la imagen se puede leer la cárcel, la venganza del Estado por toda tu vida luchando, tu puño en alto, la dignidad que no has logrado doblegar. Eta vera llena de saneta, el usuario se hace eco de la citada frase y de la retada como comentario. Hori da. Hori jarri nuen, eta horregatik egin nuen apología al terrorismo. Es que, daude gauza bat. Bueno, beste bat. Publicación número 9, 18/3. Y urte betetxe, por cierto. Publica una imagen de un vehículo policial en llamas, Italia Coaset, por esa parada. Y lo comenta diciendo, me gusta el olor de fogata por las mañanas. Bai, igual ez da pagrazia, vale? Baina hori ez da atxikotzeko ez da, hori da uste dugana. Eta lakoa dira orokorrean, ose. Bai, ose, beste bat, bai, ez que ez da, ez que me río por no llorar, claro. A ver, no sé, ez que está muy bien, muy bueno. Sobre la pedraza, mi gran amiga la pedraza de la UET. Publica la fotografía de la presidenta de la Asociación de Víctimas del Terrorismo, Ángela Pedraza, donde el usuario investigado escribe el comentario, en ocasiones veo ETA, junto a la imagen de la citada presidenta de la UET con una camisa de fuerza. Marrasque a seguir a temeo a discas y a ser. Pues oye, oye, o sea, ser un ascoten a tener a chendir a la titularra que te maten tú, pues es de aquí. Egon garen aorti, es la que se le quiten, eta va a recibir a horrelako chorradak, oro corgan. Patu, jakin jendea jakin desala, pues, si, txorrada que haitxik, txorrada engatik gauta, txikut, hori da gira. Bueno, eskerrik. Ba, gure txanda, duen txanda. Dagoneko nik ustez desente gauza interesgarri gota direla, ziur betu zuela galderako, iritziako, ganarako, eta, bueno, sorpresa bete, ez, egon zuteko, eta... Orduan, bueno, nahi duenak hartu dezala hitza, eta... Eskualtxatu... Hola, ez, mikrogame. Bai, zuten da, ez? Mikrogame. Ez, bueno, aprobetzeko bi galdera iteko. Lehenengo hartu esan... Altu mikro. Vale, ba, aprobetxatuko dut, jake mikro hartu dut. Guau. Bi galdera iteko, ba, lehenengoa Sergio kaipatu duen gozta batetik, eta egon da pixka galdera juridiko bat, dira oso lotuta desobedientzian ikuspuntutik, baina gobernu aldaketa bat egongo balitz Espainian eta mozta legea atzera otako badute, horrek
zer agina daukan ja abian jarritako prozedura guztien inguruan, edo horren inguruan hitz egiten ote dan, de, bueno, ba, hori, guazen aguantatzea aldegun guztia, ba, epaiketa sigabe edo tal, ba, gero, atzera gotatzen dutenean, nola galdatuko, nola galdatuko litzateke noi. Oi, alde bat egin. Eta gero bestetik, kuriosidez, argiari, zuei iritsi zitzaizuenean, joder, batzau. Agust, bai, Agustia jatu zitzaizuenean, eta beste bik ere aipatu dute de, hartu zenuten erabakia, eskerrik asko oso ona izan da, haber, erredakzioan denen artean hartu zenuten erabakioi, erredakzioan bakarrik, ala sentitu zenuten baita behar bat komentatzeko gainontzeko herri komunikabideekin, edo egoera bere txuan egotea tokatuko litzaieken, beste, ba hori, potentzia dauekin, pues igual egunen batean tokatuko zaiena, edo esan zenuten, bueno, argian erabakitzen dugu eta jasta, ala beste norbaitekin konsultatuko dugu beste hauekin, edo igual ez konsultatu erabakia hartzeko baizik eta komentatuko diegu lehenengo beraiei zer dan erabakitzen deguna, ba, beak ilek esan duen bezala, eragina daukalako. Ba, oso galdera hona da, baina ez dauka erantzunit. Osa, egia esan ez du, bu ez du egin konsulta jurikorik, ez da egizuek. Osa, baina, orain mozalegea bertan bera gelditzen baldin bada, nik uste dut mantenduko liratekela, horretik egindako izunak, egon daitezko olako indultuak, eta ez dakit zer, baina inegia ez dakit. Hala ere, ez dut uste mozalegia bertan bera beratuko denik, eh? Igual artikuluren bat, eta ez dakit zer, baina bueno, Espainian dagoen egoera ikusita, nik uste dut, oza, Espainian ez dago salvazioa, igual, ez dakit dut, ba. Oza, hemen Euskal Herrian borrokatu bat dugu mozalegia. Guri, nendik guztu dut galderan ari da, nik badakit, hasier nire parean dagolako lan aiten, iritsi zenean izuna, ez da hasier? Ibili zinela, inkluso zurekin, Sergiokin hitz egiten, eta batzukin, a ber, noraino gure azten lehenengo zigorra, edo ez, edo beste, edo ibili zinela batzukin konsultatzen, baina ez ordaintzearen erabakia gurea izan zen. Asambladara jun, eta planteatu, eta hau bat ez hartu zen, eta igual horrela planteatuta igual zabaldu behar genuen, baina eske gehiago zen gure batzarra kudeatzea, horako egora baten sortzen ditu nervio guztiekin, ba, horra asambladan hau bat ez atera zen, eta aurrera, orduan horrea jo. Bai, bueno. Nik galdera tekniko bat daukat, dira, eta gustatuko litzaidak esakitea, bidali dizueten ohartarazpen horretan proposatzen dizueten protokoloren bat edo bideren bat baimena eskatzeko. Ze hori horrela balitz, berez aldez aurretikako zentsura da. Eta nik kazetaritza ikasi nuenean hori oker ez banago debekatuta zegoen konstituzioak berak debekatzen zuen, ez? Orduan, alde batera utzita berez den astakeria, ilegaltasuna ere bada, eta ez dakit hori proposatu dizueten modun batera, edo nola, ze, nahi eta ere ezin dezue hori. Zer da, atxiloketa gertatzen ari den une horretan, jun kamararekin erakutsi, haizu, hau gero erabila izango dut? Orduan, zerbait proposatu dizuete modu horretan, edo nola emango dizuete baimena? Ba, gure kasuan, proposatzen zigutena zen, zuzenean horrelakorik ez egitea. Osa, ez publikatzea polizien aurpegiak eta esaten zuen zinatzen ehat. Horrelantzean, publikatzen baldin baditugu, bai aizun, izunak jasoko dituzkela. Orduan, ez duten planteatzen, baina ez da beharrezkoa, ze ben komentatu dugu bezala da, espreski guretzako esartzen den lege bat. Orduan, eta era arbitrari batean aplikatzen denez, orduan, ez dago seguritate juridikorik. Osa, eta hau da, eski hori, ja. Itzeiten ari gara da, erabaki nuait judizialak, baina ez du hartzen epaile batek, ezke hartzen du gobernu ordezkaritzak. Hau da, gure kasuan, Nafarroako, Nafarroan, PP-ek duen ordezkaria. Eta hori, eta ze legitimitate gutxirekin, ez orduan, egiten ari dina da, bueno, boterearen abusoa, garri eta garri. Osa, ez da, zuzen bide estatu bat, izango balitz, ba, olako, ez dakit, protokolo bat edo, emango zigutela, olako argazkiak egida. Olako argazkiak publikatu izateko ez dakit, ez bide juridiko administratiba jarretu beharko ziren, baina ez. Osa, aukera da, ez publikatzen olako argazkiak.
Bueno, pues en nuestro caso, ni nunca nos hemos planteado nada así y vamos, es que está bastante claro que no te darían el permiso, ¿no? Es lo que decía antes, o sea, al final ellos pasan a la propia policía, ¿no? La que diga, pues este está cometiendo un delito, este no, ¿no? Y vamos, o sea, si, incluso si hubiera un protocolo para pedirlo, ¿no? Pues imagínate, ¿no? Tú le pides eso a la delegación de gobierno, a ver cuándo te responde y tal, y claro, pues el periodismo ya sabemos que la inmediatez muchas veces es importante, o sea, que es que es un... Vamos, es que ni pienso en eso, creo que es un despropósito y que... Y eso. Txapuza haina hundia da nahita dagola egina. Hainbesteko txapuza, nun erabateko ziurgabetasun bat ematen dizu, ez dalako ulertzen zein den jokaldia eta zein den baimena edo noraino den iraina edo noraino zer den zer, ez? Orduan, hori ez naiz goratzen hori nor, baina elkarte batek ja salatzen zuen estatu mailan, hori horrela zegoela nahita poliziek beraiek erabaki dezaten iren joan sentitzen diren edo ez, eta orduan horrekin bilatzen dutena da zuk ez dakizula ea irindu dezun edo ez dezun iraindu eta bar, eta horrekin bilatzen den guztia dela beldurra. Eta ez dago inungo biderik, da txapuza bat, eta dago oso ondo pentsatua hola izan dadin. Besterik? Ba, lehenengo da, jokat esan denari erantzunez, nik ez dut uste erreixa izango denik legea bertan bera geritzea, horretik ere bat zegoen korpora legea, segurtasunerako, bueno, sekiritarren segurtasunerako aurreko legea. Pentsatzen ez dena da igual aldatu litzatekeela orain dagoena, horrek zer suposatzen du, ba, printzipioz aplikatu beharko zena, zuri ondien da torkizuna. Etorkizuneko lege hori, hobeto baldin bat torkizu hori aplikatuko zitzaizu, baina horretarako bide judizialera jotzea, beharrezkoa izango zen. Estetik nahi nun ere aipatu, ba, esan denarekin, garrantzitsua dela, Landerrek esan duen bezala, hauek, bueno, isun hauek guztiz administratiboak direla, Nafarroaren kasuan gobernu ordezkariak eta EAren kasuan segurtasun saia izango dela jartzen dituena, isun horiek hasiera batean aukera ematen dizutela erdia ordaintzeko, erdia ordainduz gero galtzen duzu alegazioak egiteko aukera, eta hori da guztiz, abuso bat administrazioarekin aldetik, hiritarrekiko, ez bakarrik komunikabideekiko kasu honetan bezala, bezik eta hiritar guztiekiko, ze isun hauek heldu altzaizkigu edon hori partikular bezala, eta oso garrantzitsua dela, argiak egin duen autuarekin aurrera jarraitzea, zergaitik, alegazio horiek egiteak suposatuko duelako lege horren aurka egiteko gaur egun dagoen modu bakarra. Alegazio horiek egitean, naiz eta gobernu ordezkaritzak ez dituen seguruenik onartuko, bide judiziala irekitzen dute, eta bide judizialean, agian, epaileren batek mugatu dezake horrelako kasuak zigortzea. Horrek zer suposatzen du, jurisprudentzia sortuko duela, eta etorkizuneko kasuetarako ere aplikagarria izango dela. Beraz, nire ustez hori oso garrantzitsua da, eta... oso garrantzitsua dela ere, honi modu kolektiboan erantzutea ez bakarrik komunikabideen kasuan, baizik eta norbanakoek ere, etortzen zaizkigun zigorroi guztiei, ba, modu kolektibo batean erantzutea eta modu desobediente batean. Aipatzea ere, zigorra hauek berez proportzionalak izan behar direla, lehen aipatu ez du, 600 eta bat, eta 30.000 euro bitartean zigortu daitezkela, kasu honetan, zazpire, zigorra alik eta basunetakoa izan da, baina reinzidentzia hemen ere zigortuko da. Eta geroz eta isun gehiago jaso pertsona berdina, geroz eta isun handiagoak izan daitezkela. Orduan, geroz eta isun handiagoa beberzein izango den hoiei aurre egiteko. Eta baita aipatu nahi nuen, mozalegearekin batuta azken aldian zenbait udal ematen ari diren ordenantzak, ze ordenantza horiek ere, ba, zentzu berean doaz, ez, desobedientzia mozteko zentzu horretan, eta pues hori Donostiko kasuan eta beste batetan ere, kartelak jartzea bera ere debekatzen ari dira isunen bidez. Beraz, hau areago doa, osea, ez bakarri komunikabideen gama, izik eta pues, ekimen guztien gama. Bai, nik atentu nahi nuen, bueno, gara komentak.
hitz egin duzuenon artean dago alde bat, ez? Kasetari moduan Davide baten lan egiten duzuenok eta Twitterren bidez edo Twitterren zeozer jartzeagatik izuna jarri duzuenok, ez? Eta hori erantzuterakoan oso nabarmena da alde hori, ezberdina da argian erabakitzea aurre egiten diogula kolektiboekin edo nik bakarrik zer egiten duan horrekin. Eta gainera ezberdina da kasetari izatea edo zein pertsona izatea, ez? Orduan, batetik zan, Twitterren, ez dakit zer jartzeagatik izuna jarri duzuen artean zeo zer sortu duzuen, edo nola ari zareten aurre egiten izun horiei. Bestalde, nola ikusten den hori kasetaritza antolatuan edo lan egiten denon artean, edo konfluentziak egoten ari dira, edo zelan aurre egin gozaion oneri. Eta horrekin lotuta ere, claro, argian esatea, adibidez, jarraituko dugu aurpegiak erakusten, ez? Ta, bueno, badago indarra. Ba, claro, nik nire etxean Twitterren bidez harina zire burua tengabean zentsuratzen, ez? Claro, ez daukat indar hori. Ez dakit, zaz, Twitterra bidea baldin bada nola egin altzaio aurre oneri eskuteko gure burua mozten. Ba, bueno, nire kasuan, izan ginen, bueno, ez dakit, amala, amabos, amase, ez dakit, claro, gure artean, pues, John Vita bio, baina bai, Zestran Berri, Def Kotosen abeslaria, claro, zer gertatzen da. Zesar egiten du crowdfunding bat, eta teratzen ditu 2.000 euro irugunetan. Gure kasuan, pues, horan ez da izango, ez da. Adibidez, nire kasuan, pues, herrien hasi dira gauzak antolatzen, lagunak biltzen, zeo zer egiteko ditu ateratzeko. Hori da, esan dezakedan, baina bai egia da, nahiz eta bildugaren behin obitan bildugaren atxilotu batzuk, gutxinez Bizkaian atxilotutakoak, bakoitza alde batekoa da, bakoitza ikus molde badauka bere zentzua, batzuei gauza batzuk eskatzen dizkibute beste batzuei beste bat, ez guaz denok sumario berdinean banatu gaituzte, bakoitza alde batean, orduan hori ere zaitasuna asko maten ditu erantzuteko orduan. Eta gogoratzen dut orain dela urte eta urte erdi do, iber nintzen Bilboko desalojo batera, hori okupatu zuten etxe bat kasko erdian, eta horbitu ditzen, ba, beti bezala, nire kamararekin, nabela argazkitxo batzuk ateratzea, edo, eta gogoratzen dut nola etorri zen ertzain bat, esan ez, ikusten ertzain, bat ofensura. Etorri zen ertzain bat, esan ez, estoy hasta los huevos de tu puta fotos, te vamos a aplicar con la ley mordaza. O sea, berai ya, baseokaten ya, prestatuta horreti, basekiten, hori egin basultena, ez dakiz er, baseokaten, bani duten fitxauta, un desahucio que hubo movida, eta, bueno, egon ziren, eta orduan, oie, badakate ya, baseokaten ya, dana prez. Orduan ez dakit, uste dute gure kasuan zailagoa dela, lehenengo ez garrako pertsona publikoak, ez gara kasetariak, ez gara ez daukagu kasetaria izatearen neta famatu hori, ez da? Eta orduan uste dute beste zaitasun batzu ditugulo, baina, bueno, ba hori. Egia da, komentatu zidana abokatuak, kasu gehienetan akordioetara egiztenan ari direla. Baina, bueno, a ber zer gertatzen da. Nire herrian ez ditut laborak, hasi que nada, ni baskari, ni indur. Ez, baina hori, atxilotzen gaituzte igual amalau amagoz, baina ez da makrosumario bat. Bakoitza doa bere kabuz eta beste batzuk nahi dute defendatu, beste batzuk nahi dute pakto egin, espetxea saiesteko eta oso zaila da, oso zaila da. Eta, bueno, esango du beste goza bat lehen aztu zaidala. Gure autoan, poliziaren arabera, bueno, poliziak esaten du, eta, ez dakit, duela zenbat urte argitaratu zuela txosten bat eskatzen jendeari bere ekintzak babestea eta goraipatzea. Eta hori da, beste akusazio bat egiten zaiguna. Supostatzen da, etaren aginduetara gaudela.
bere agindu dago, betetzen ditugula Twitterren, txisteak egite, eta gure eta gore idazten norbaiti. Eta hori ere da, ostia, da akusazio gogorra eta oso zaila aukatzeko. Ez daukazu defentsa posible, nik horrekin. Nik jasen nien, nik ez dut edo txosten hori ezagutzen, baina, bueno, si me lo pasai por PDF, pues jo bat, nintzen una hoja. Ba, inbituzu hainbat galdera, nola bai, aztearen, esango nuke, argiatik nola bizi izan dugu nolakoa, ba, daudenean, egon izan direnean, aurretik, Operazio Araña eta Txulariak atxilotu dituztenean, informatiboki, saiatu izan gara oi hartzuna ematen, eta operazioen berri ematen, baina modu organiko baten, zerbait elkarte bat, zerbait elkar babesten hori ez da gertatu. Hori gu ziurrenik izango da ere gertatu arte bezala konturatzen ze hostiatan zauden sartuta eta gu oraintxe sartu gera kontu guzti honetan, ez? Eta igual bada bide bat jorratu daitekena, baina orain arte ez da eman pausorik alde hortatik. Eta gero bestea kazetarion dakagun oi hartzuna eta persona kazetaria ez den batek euki dezaken babes gabetasunaren inguruan ba zer esan, ba esku bai nik bai sentitu naiteke nerekin sartzen badira kolektibo baten babesa eta herritarren aldetik ba ziur oi hartzuna askoz gutxiagoa dela azkenean hemen epaitzen dena da zuk esaten dezunak segun zematetan jende gehiagoren gana heldu, arrazoa orduan eta hundiagoa da. Baina, zurekin txartzen badira, zu badakazu kolektibo bat. Orduan hor, ez dakitzen izango dan eragilea, edo elkartea, edo dena delakoa, ba, olako herritar individualak babestuko ditura, baina hortik antzeo zer eraiki beharra, bada. Igual, precisamente horregatik, herritar individualak, oso babestuak ez daudelako, hori, komunikabideak ematen digutena da, hori, kolektibo bat dela. Orduan, eta bueno, pizkazak, oi hartzuna lortu dezakegula, orduan, uste dela gure ardura, eta bide honen ardura dela, hau salatzean, herritarrak ere, oso babesteko ez, eta nahi, bueno, ardura hori asumitu behar dugu, eta hori egin, orduan, guere ez dugu itzegin, oza, nola egin daiteken edo ez, baina bai, bueno, hartzea pizkat delantera, edo hartzea pizka bandera hori, herritarrak babesteko ez, maia txikian, baina, bueno, yo con el tema de los de la Operación Araña, bueno, he contactado con algunos otros imputados, pero que yo sepa, no se ha hecho nada en conjunto. A lo mejor sería algo interesante hacer algo en conjunto, una plataforma de afectados, porque ya vamos pues más de 70, ¿no? Creo, con la de hoy, me parece. Y bueno, y luego pues desde los medios de comunicación, pues remarcar que, o sea, que es lo mismo la represión que estamos sufriendo los medios, la que están sufriendo ellos, la que está sufriendo los movimientos sociales, es lo que comentaba antes, esas tres patas, ¿no? de las leyes Mordaza. Y pues entonces, pues eso, remarcar que es un ataque total a la libertad de expresión, pues eso, y a la libertad de luchar, de opinar y de informar. Entonces tenemos que marcarla ahí. Desde los medios de comunicación. La misma represión que ha sufrido Asier, la misma que he sufrido yo, la misma que ha sufrido Ocha, la misma que han sufrido ellos, y ese es el tema. Amigo Zabat, leno no la has tu usted, Zabat. Luego ahora tú no es vero. Nere ustez, adibidez, gure kasura etorreta eta pixkat Sergiok esaten duenaren hildotik. Baliatu dezakegu kasu hau bola geroz eta handiagoa egiteko eta geroz eta zailagoa izan dadin horrelako beste zerbait aplikatzea edo beste kazetari bati edo herritarrei eta bar. Nere ustez, azte beten gure kasuak hartu duen oi hartzuna The Guardian baten edo New York Times baten ateratzera ino, nun orain ziurrenikan ari gara lantzen nazioarteko kazetarien elkarteak eta barrere guzti daitezela eta bar, nik uste dut Euskal Herrian bertan ere lortu behar degula ez aplikatzea mozalegea hemen. Eta lehen aztuzten esatea, baina zier da lehenengo kazetaria
zigortua izaten, baina Euskal Herrian, Ego Euskal Herrian zazpireun izun jarri dira Mostalegeagatik, zazpireun. Hemengo administrazioa ari da aplikatzen Mostalegea. Orduan, nola bait, nik uste dut, orain baliatu behar degola, ikusi daiteke, ez? Argia zeinen partetik ari da babesa jasotzen. Ba, pila bat mugimendu, pila bat elkarte, pila bat kazetari, pila bat alderdi politiko, baina beste batzuna ez. Orduan, orain, kokatu dezakegun karta bat da presio soziala. Kokatu ez dan jende hori ere, kokatu dadin Mostalegearen aurka, eta hurrengoa da, ez ezazu aplikatu. Osea, ez ezin da aplikatu hemen. Eta guazen burujabetasunaren bidean, nahi badezu, independentziaren bidean, edo nahi dezunaren bidean, baina Euskal Herrian ezin da aplikatu. Eta lortu dezakeguna da indar korrelazio bat, orain, gelditzen ari dina isili, zeren, ja, pues, jazta, ja garbi esango dut, pues, Gipuzkoako aldundia, eta bat, isilik daude. Eusko Jaurlaritza isilik dago. Ari dira nazioarteko eragileak, nazioarteko personalidadeak bustitzen argiarekin, eta hemengo arduradun politikoak isilik daude. Zergatik, daudelako kalkulo politikoak, zer gertatzen da, nik hau esaten badet, gero zer gertatuko zait, eta bar, orain nik uste egin dezakegun jokaldietako bat, edo egin behar deguna, da, gonbidatu, orain dikan busti ez diren guzti horiek, babesa ematera, Mostalegearen aurka, eraso antidemokratiko bat delako, eta orduan, hortikan bide oso bat ireki. Ez? Nik uste hori egin daitekena. Aipatu duzunarekin, hori, herritarra ja, Mostalegearen biktimak izatzen nahi dela, eta kontutan hartzeko ez dakitepen ea etnolako den. Baina Nafarroko kasuan, ni bi kasu ezagutzen ditut, herritarrak, hori, Mostalegea jaso dutenak, eta bi kasutan, prentxarrekoak emateagatik da. Bada, bildu zirela 15 lagun, kalean, oza, prentxarrekoak kalean ematenatik. 15 lagun atxeretzeren aurkako prentxarreko bat ematen, izuna. Gero, Jorge Olaizen aurkako epaiketa bat egin zutela ere Iruñan eta ez dakiz zer, izuna. Beti jaten diren lait, talde horren lider edo beraien etxai nagusiaren aurka joaten dira, baina duzen egunean ere, guiango gara prentxarrekoak kubritzera, eta igual, haiek izuna jasoko dute, baina bal, gu ere jasoko dugu zen. Guri ja gertatzen ari da, gu hausak batea kubritzera, eta izuna jasoten dugu manifestariak izako da baina bezala, ez? Orduan ez dakit hemen, baina hori, eski ja, bestaldetik ere ikusita, komunikazioaren bestaldetik, prentxarrekoak kalean emateagatik, herritarrei Mostalegea aplikatzen, ez? Orduan, ja, ari gara ja hori, espazio publikoaren privatizazioaz, eta ja ematen ari da, ematen du ja, pues, herritarrak ez dugula eskubiderik, hori pues, kalean paratu eta gure posizioa pues, ematea edabide nahorrean, ez orduan. Ni gauzatxo bat bakarrik esan gori. Babesa eman digutenen artean, ni garrantzia emango niok eta berriztuko nuke, eleak mugimenduak dola jarri ziren gurekin kontaktua, nire kasuan gutxienez, eta bueno, babesa eman zigutena. Eta gero batez ere oso garrantzitsua orokorrean herria, ez? Zer nire kasuan ni nintzen nahiko anonimoa zen dut ni ez egon nire argazkirik ez egon, ez? Izen hori, herria, jende gutxi ezagutzen zuen nor nintzen benetan, eta egia da behin aterata, eta nor nintzen jakitea, jende pilo bat ukitu zaidala, animoak egotera, edo esatera, pues, gazkea guztoko dituela, eta osatela gutiko ditut, hori da eskertzeko. Bueno, ba, baldin badago azken galdera. Eta ez badago. Bueno, ba, orduan, hemen amaitu zatemango dugu gaurko mai ingurua. Libre mugimenduaren izenean eskerrak eman, bueno, kasildari, hau guztia egiteko espazioa emateagatikan. Libre mugimenduaren izenean ere eskerrak geopostoi. Bueno, ba, eman diguzuen, bueno, ba, mai inguru interesgarri honengatikan. Segi, ez, kazetaritzari, adierazpen askatasunari, informazio askatasunari obeditzen. Gu berriz segi ezagun, lege ikuspen aurrean eta Mostalegea bezalako legeen aurrean desobeditzen. Eta jaten ontzako, bukatzeko merezi dugulako txalo bat. Eskerrik asko.